hitz egiteko hementxe dugu gurekin, Donostian, bere protagonistako bat, Catherine Waterston, bere protagonistetako bat ongi etorria Donostira, mila esker hemen egoteagatik. Eta galderak egin aurretik, lehen da bizi gustatuko litzaidake galdetzea azaltzeko nola sartu zen proiektu honetan, uste dut filma hau pixkat aldendu egiten dela berak bere karreran egin dituen filmetatik. Zer interesatu zitzaizun proiektu honetan, Mona Fast Waldekin lan egiteaz? Monak eskaini zidan rola modu estandar batean, bidali zidan gidoia, modu normalean, beti biko moduan. Eta lehen orrialdea irakurri nuen, edo erdia bakarrik eta banekien filmaan parte hartu nahi nuela. Eta oso gauza interesgarria arkitu nituen ja lehenengo orrialdean bat, izan zen, esaldi bat, ahots bat, ahots bat, etzela azkenean filman agertu. Eta ofeko ahots horrek esaten zuen, gauetan askotan pentsatzen dut, ea nire gertukoek konturatu baziren, ez duela goi maila batean aurkitzen nuen duela, eta ez dudala urruna ikusten. Emakume hau, oso, hasierako deskribapenean oso argi dago, nekazari baten emaztea dela, eta nahiko isolatuta bizi dela emakumea, eta gaua berak badaki zer daukanta zer nahi duen emateko, nola utxe egin dien beste batzui, hortaz konturatzen da. Eta azkenean ikaragarri erakarri ninduen lehen orri horrek. Eta beste gauza bat bazegoen lehen orri aldean, pertsonaiaren deskribapenean, eta deskribatzen da bere senarrarentzako aktibo bat bezala. Hau da, bere senarrarentzako balio balitz bezala, hau da, konotazio aktibo, horren konotazio aktibo, ematen du ondasun bat dela bere senarrarentzat. Beraz, lehen horri aldetik, banekien maixulan bat zela. Ez zinuen sinestu nirea zenik, nire eskuetan nuenik, gidoi hori. Eta, bueno, horre nahiko modu egokia proiektu bat antolatzeko. Hau da, behar bada asko pentsatu behar berdin baduzu egin edo ez, behar bada ez da zuretzat. Baina hau hasieratik, hau da, horrela sortu zitzaidan aukera. Eta Mona oso eskuzabala izan zen nirekin, ni orduan haurdun egoen irakurri nuenean, eta, bueno, eskertu egiten diot. Itxaron zuen ikumea izan arte. Beste galdera bat dugu hemen? Bai, hemen? Kaixo, zorionak filmagatik eta zure antzezpena. Gero beste gauza bagaltu nahi nizuke, zure pertsonaiari buruz. Nola eman zenion forma pertsonaia hori testu inguru horretan, bera gauza asko islatzen baititu historioan. Bai, lan handia izan zen niretzat. Eta denbora asko behar izan nuen benetan. Oskerronekoa izan nintzen ni orduan ardu negoen esan dudan bezala, eta itxaron egin zuten aurra izan arte. Eta horrek esan nahi du, uste dut ia 2 urte bizi izan nintzela pertsonaiarekin. Eta oso bitxia izaten da 2 urte izatea pertsonaia batekin joan aurretik, baina benetako opari bat izan zen. Zen ni bezalako antzezle batentzat, ni ez nago oso interesatuta. Nik uste dut pertsonaia bat ondo egitearen artean eta beste gauza bada zure zurretan sartzea. Eta denbora asko izan duzunean gidoiarekin inkontzientean lan egiten duzu pertsonaia horrekin. Eta ondo ezagutzen duzu, ondo ezagutzera iristen zera. Hau da, orduan, denbora behar duzu ezagutzeko pertsonaia bat, eta modu zeharkako batean izugarri lagundu ninduen horrek.
Eta gero espezifikoki landu egin al izan nituen ezagarri pentsatu egin al izan nuen zenbat erakutsiko duen, gehiagi erakusten baldin badut, zertarako dugu ofeko ahotsa. Beraz, bere munduari irakusten direnen artean eta barruan gertatzenen artean aldea zegoen. Eta hori gertatzen da gizaki guztien artean. Baina bertxio esageratu hori da, ze gauza asko du barruan. Eta gauza asko erreprimituta ditu mundu horretan. Baita ere ingurukoen aldetik ere dago erreprimituta. Beraz, kalibrazio bat egin behar izan nuen, zer da, neurketa bat egin behar izan nuen, zer da benetan garrantzitsua eta zer ez. Eta noski bestalde, haurdunengoen garai hartan, eta bere aurre galdu duenarena egin nahi zuen, beraz nahiko desatsegina zen. Leku hori, hartu behar izan nuen leku hori, baina izugarri lagundu nindun. Zama hori barruan emateko, ze ez du ere asko erakusten sentitzen duen samina. Beraz, garrantzitsua izan zen, eta nolabait, harrigarria izan zen, baina sentitu ahal izan nuen, nola sufritzen zuen pertsonaiak. Eta askotan ere nola ez zuen erakusten sentitzen zuen samina. Orduak eta orduak hitz egin dezaket prestakuntzari buruz, baina ez dut hitz egingo. Behar bada pixka bat galdera zabalduz. Nola lan egin zenuen Vanessa Kirbyrekin? Ze uste dut oso kimika berezia duzuela filman eta pertsonaiak oso desberdinak dira. Nola lan egin zenuten elkarrekin harreman hain berezi hau sortzeko eta ezagutzera emateko? Lehen da bizi, zoriontsuak izan ginen, ze elkar gustatu ginen, elkarren lana errespetatzen genuen, ezagutzen genuen, eta beraz erraza izan zen alde horretatik. Eta nik Vanessa gomendatu nion monari, ze banekien kontraste bat egon behartzuelako bi emakume horien artean, kontraste bereizgarri bat egon behartzuen. Eta garaiko hizkuntza erabiltzeko Vanessa ematen du arnas gailu bat dela Abigailentzat. Teli da arnas gailu bat Abigailentzat. Eta bizitzaren indarra ekartzen dio nire pertsonaiari, bizitza ematen dio, beraz garrantzitsua zen, guk horre antzezle egoki bat aurkitzea, hori egin zezakeen antzezle bat aurkitzea. Eta gainera pantailan espazioa hartuko nahiko zuena, gaur egun zaila da aurkitzen. Eta nik enuen uste egia esan, ez dut uste beste inork egin zezakenik, Vanessa izan bartzuen, eta ez esan izan balu ezak ezer egingo genuken. Beraz, oso gustoro lan egin genuen, modu askotan desberdinetan lan egin genuen elkarrekin, baina modu bateragarrian, bata bestearekin. Eta gero gainera, gidoia ona baldin bada orduan kimika errez sortzen da. Eta bi pertsonaien arteko tentsioa eta nola sortuta zegoen historia, askotan kodigo baten antzera hitz egiten genuen elkarrekin. Eta benetan ondo idatzita baldin badago, lagundu egiten du harreman hori aurrera ateratzen. Gainera oso erraza da berarekin lan egitea. ¿Hay alguna pregunta más? Galdera gehiago, bai, hemen badugu bat. Bai, gerozuk. Arratsaldeo lehenik eta behin zorionak filmagatik, oso film ederra da, askok ikusi beharko luketena. Nire galdera du zer ikusi antzezpenarekin, ze eszena askotan zu bakarrik agertzen zera inolako elkarrizketarik gabe, ofeko ahotsarekin. Zer suposatzen du zurentzat ekintza hori bakarrik egotea, eta ofeko ahots bat egotea, gidoian bakarrik duzuna, eskerrik asko.
Bai, egia esan monak oso bizkorra izan zen gai horri inguruan, eta hautsa jartzen zuen gu platoan geunden bitartean, beraz, askotan nola baiteko grabaketa bat egiten zen egunean zehar, eta teikak egiten genuen hautsa entzuten zen bitartean. Beraz, gainera nahiko teknikoa izan zen, ze seguru izan egin nuen, ze monak plano bakarrak asko egin zituen, eta segur egon nahi genuen ahotsa sartuko zela berak egin zituen arraldi horietan. Beraz, jarri egiten zuten hotsa nik sentitzeko, eta sekuentzia egiten genuen bitartean, entzun egiten nuen jakiteko une horretan ze gertatzen zitzaion eta nola adierazi bertzuen, eta gero batzuetan ahotsak entzen genuen, baina gero nik gogoan izaten nuen. Beraz, lan egiteko oso modu berezia, bitxia izan zen nirentzat. Filma bi sekzioetan egiten nuen, Rumaniara joan ginen, udaran joan ginen, itzuli egin ginen gero neguan eta udazkenean, bi partetan egin genuen filma. Beraz, horrek ataletan lan egitea benetan bitxia izan zen niretzat, eta arraroa niretzat, baina gainera nire pertsonaiarentzat nik 3 zatitan egin nuen filmaketa, postprodukzioan geundenean, ahots hori dana entzutean, benetan prozesu mingarria izan zen, baina oso bete egin ninduena. Eta dena ondo kalibratu genuen gero postprodukzioan. Baina normalean ahotsarekin egiten duzunean, pixkat zaila izaten da, ze kaminantzeko batean sartzen zea, eta nekagarria izaten da, eta galdu egiten duzu pixka bat sentimendua, edo platoan duzun energia. Baina kasu honetan, filme honetan oso sakona izan zen esperientzia, monarekin asko lan egin nuen, eta nire kide bezala bihurtu zen. Eta galdetu zidan gainera, editoretatu ere nahi nuen. Eta benetan oso lan bitxia eta berezia izan zen. Hau da, ofeko ahotsa hori txertatu egiten da filmean, eta horren garrantzitsua da, ez da bakarrik ofean entzuten den ahotsa, baizik eta txertatu egiten da benetan filmean. Eta prozesuaren parte ikaragarria ederra izan zen niretzat. Gainera pixka bat oso interesgarria iruditzen zait, oferen ahotsa oso baliabide interesgarria iruditzen zait, ze emakume honen barneko egutegia da. Eta hor adierazi dezake pentsatzen duena, sekula ez du maila sozialean adierazten. Beraz, nola izan zen pixka bat ematen du filmean, ekintza fisikoak oso mekanikoak direla, baina ahotsa dela, ahotsak adierazten duela berak adierazi ezin duena, eta bere desio guztia, beraz, azalduko duzun dola lan egin zenuen? Bueno, zerbait bururatu zaitu oso ona, esateko, baina ahaztu intzait. Nola esango nuke? Beti pentsatu izan dut Abigail etzela lotxatia, etzela pertsona lotxatia. Abigail bizin zen garai jakin batean non bere barruko bizitza eta kanpoko bizitzak ezin zuten naturalki erakutsi, ezin zuen erakutsi barruan ze gertatzen zen bera bizi zen ingurune horretan. Beraz, berak ezin zuen, zentzua eman berak sentitzen zuen guztiari. Eta alde handia zegoen bera zer izan nahi zuen naren artean eta
benetan zen pertsonaren artean. Eta horrek benetan lagundu ninduen pertsonaian sartzen. Eta enuen erabat borrokatu hori ebazteko utzi egin nuen pixka bat hala izan zedin. Eta jendeak ulertzen duenean zer duzun emateko, batzuetan ez duenean ulertzen zuk itxi egiten duzu zure burua eta ez duzu ematen. Beraz niretzat garrantzitsua zen oso berak ez dakit nola jokatu jendearen inguruan. Eta berak ez du pentsatzen kanpoko munduak onartuko duenik bera emateko duen hori, eta horregatik barruan gorde egiten du. Eta ez du erakusten barruan duena. Nik uste dut denak borrokatzen garela honekin, hau da, beldurra diogula, ez guk eskaintzeko dugun horri, eta ea munduak, inguruneko munduak onartuko duenik. Eta bere garaian, jakina, hori egingo balu, hau da, bera benetan zen bezala agertu izan balitz, horrek izango lituzken ondorioak, larriak izango ziren. Eta zer egingo zuen bere senarrak, berak, esango balu, aizu, ez dakit zergatik antolatu zen ezkontza honik nahiago nuke bidaiatu mundu osoan zer. Beraz, harreman ekonomiko bat sortzen ziren ezkontza horrekin, emakumea senarraren mende bizi da, eta uste dut, berak ezingo lukela hori adierazi. Eta bai, oso kritikoa zen pertsonaiaren garapenarekin, eta nik askotan galdetzen duen, zergatik du emakume horrek horren beste esateko eta ezin du esan. Eta, bera bizi zen mundua, ez zuen lekurik bere barruko bizitzarentzat, teli etortzen den arte. Ederki, bai, hemen beste galdera bat dugu. Kaixo, berriro, bi galdera gehiago ditut, bat da ze harreman duzun Keixofenekin, ze uste dut oso harreman garrantzitsua dela, eta beste alde batetik nik galdetu nahi dizut, hitz egingo duzu zer sentitzen duzu filmari buruz, edo xehetasunen bat emango zenigu. Ezin dut gauza asko partekatu egia esan. Gu orain Animalis zoragarria du izena, orain egiten ari naizen filma, gogoa dugu lanean hasteko talde tekniko oso garrantzitsua dugu, orain egiten ari naizen filman, beraz talde hau berriro elkartu eginda lan egin ahal izateko, eta benetan niretzat zoragarria da, ze ez du, naiz inoiz telebista sail batean egon, hainberren bestirauten duena, beraz hau da lankide beraiekin lan egin dutena etengabe, familiak azten dira eta aldatzen dira, hau da, denbora asko pasatu gu elkarrekin, oso pozik nago, berriz ere elkartzeaz. Baina ezin dute zer esan telesailari buruz orain. Eta ze harreman dagoen Abigailen eta Teriren artean, nik uste dut lehen aldiz irakurri nuenean gidoia iruditu zitzaidan oso harreman bizkorra zela, maitasuna zegoela harreman horretan. Eta moldaketa hori, beren bugak zituela harreman horrek ere bai, baina bientzat esanguratsua izan zela, batak bestea asko maite dutela, eta berbada dramatikoagoa da, Abigailentzat ez da bakarrik hemen
bere bikotekide zoritxarreko batetik ihes egitea, baizik eta Abigailek ere eta oso gauza ikaragarria pasa ditu bere senarrarekin, eta horrek aurra galdu du ere bai, eta horrek ikaragarri zauritu du, eta amaiera aldera, bueno, Shakespeare hain naiz, ez zituko orain, nik iradoki egiten dut, jarraitu dezakegu horrela kontuan hartuta zein gura bertan, eta nik ezin dut horrela bizi, esaten du Abigailek. Telik, barkatu, baina Abigailek hori da bere modua aurrera egiteko, ze biontzako, bion hartuko harremanak garrantzia handia duela beretzako. Gainera uste dut, maitasuna, bueno, segurenez, garai hartan, baina bai, zeudela horrelako emakumea garai hartan, eta ederra dago goratzea. Beti posible dela horrelako harreman bat sortzea. Naiz eta horrelako gizartetan botere dinamika sortzen denean, beti posible da norbanakoa eskuzabalagoa izatea eta alderdi moral gehiago izan dezan eta alderdi moraletan oinarritzea gustatzen zain nola eramaten duen tali ikustera filmen amaieran etxera fisikoki lotzeko aukera izango zuen eta eskubidea izango zuen garai hartan. Eta edo tiro bat jo nahi izan balu. Edo jo nahi izan balu. Baina hauek dira gizonak bere bikotekide egiten zizkien gauzak, bere emakume egiten zizkienak eta kontrastea benetan gustatzen zait Daeren artean eta Telin artean eta Teliren senarraren artean. Nik uste dut filma interesgarriagoa dela horrela. Bueno, ez balin badago galderarik hemen, bidali diguten galdera bat egingo dut. Galdetzen digute girotze historikoari buruz, hau da garai hartako girotzea, ze oso lortua dago. Beraz, ikerketa handia, dokumentazio handia egin behar izan zenuten, jantziak ere, zoragarriak dira, oso desberdin jantzten dira, eta sutilki erakusten da ze desberdinak diren. Beraz, kontatuko diguzun zerbait honi buruz. Bai, desberdin jantzten dira, bai. Eta hainbeste gauza adierazten dira bisualki filman, baina ez du horren beste hitz egiten bikoteen arteko alde ez da horri buruz hitz egiten filmetan, baina saiatzen gara adierazten. Familia bat, bietako familietako batek arazo gehiago ditu diruarekin, ez da diru gehiago edo gutxiago dutela, baizik eta maileguak eskatzen dituzte, lanpara ederrago bat izateko, edo telik, jantzi ederragoa du. Nire jantzia eman behartzuen, nik josi nituela, eta gero nik erabakitzen dut soineko hori erostea aurrerago. Eta argi geratu dadin, luxu hori ematen diola bere buruari, erosi egiten duela soineko hori. Beraz, hau oso garrantzitsua da, gustatzen zait pentsatzea publikoaren gainean egiten dela, baina elementu hauek kaptatu egiten dira arrasto txiki bezala historian sartu gara. Naiz gogoratzen galderaren hasieran. Bai, girotze historikoari dagokionezea dokumentazioa dokumentatu egin zareten filman. Bai. Filma bi gidoilari historian oinarritutakoak edo esperientzia zutenak idatzi zuten.
eta nik idatzi egin nien bi gidoilariei eta hitz egin zidaten garai hartako nekazaritzari buruzko liburuak gomendatu zizkidaten, eta garai hartako gauza oso espezifikoak kontatu zizkidaten, eta oso erabilgarri izan zen eman zidaten bibliografia guztia garai hartaz, eta ikasi nuen adibidez txerriak gaixori dagoenean. Ez dakit nire antzezpena hobetuko ote zuen, nire pertsonaia, baina lagundu zidan garaiarekin konektatzen eta mundu horretara konektatzen. Beraz laguntza handikoa izan zen, eta gidoia eta hizkera ere bai bereziak ziren. Eta kontu handiz erabili zuten, aukeratu zuten garaia hartan erabiltzen zen hizkera. Eta hori benetan adituak dira bi gidoilari hauek historiagileak direnak ere bai. Eta ipuin batean oinarritzen da filma, eta eguneroko bat da azken batean. Garai hartako baserritar baten egutegia zen, zenbat arrautz saldu zien asteon, eta ja zerbait konpondu behartzen baserriaren barruan, eta bat dago apunte pertsonal bat esan nire lagun honenak alde egin du eta ez dut berriro ikusiko. Eta hor sortu zen istorioa. Sarrera txiki horretatik sortzen da liburua, baserriari buruzko liburua. Beraz laguntza handikoak izan ziren, prestakuntzan eta gauza asko galdetu genizkien filmak eta bitartean. Ea hor badago galdera bat atzean, ea mikro bat. Bai, berak lan egin du Danny Boylekin, edo Ridley Scottekin, Thomas Henderson. Jakin nahi nuke ze zuzendari diren gehien interesatzen zaizkion, eta ze pertsonaiak diren, erronka handiena direna beretza. Zer da gehien interesatzen zaiona pertsonaia bat eskaintzen diotenean? In terms of the first part of the question, Nire zuzendari honak gustatzen zaizkit. Hori da zure galdera lehenengo partera erantzuteko modua. Neurri eta tamaina guztikoak dira zuzendariak, baina ni nahiko beti onenekin lan egin nahi dut. Ze arrazoi askorengatik, ze begibistan dago beti arrisku bada film bat egitea, eta gauzak dena ondo ateratzea ez da erresa, beraz beti nahi dut onenekin lan egin. Hau da, beti arrakasta izan nahi duzulako, eta horretarako lan egin behar duzu onak den jendearekin. Eta benetan zentzu narratibo sendoa duen jendearekin lan egitea gustatzen zait. Zen narratiboa duena, eta hizkuntza bisuala ondo menderatzen dutenak. Eta horregatik beti ibili naiz zuzendari talentudunen inguruan. Baina ez dut uste, ni salbuespena naizenik, nik uste dut mundu guztia saiatzen direla zuzendari honenekin lan egiten. Eta ia dena azken batean zer da. Erabakitzea aukeratzen duzu beti papera jakiteko, beti kontuan hartuta nork idatzi duen gidoia, ze historia den, zein ez zuzendaria. Hau da, ni gauzak ondo pentsatzea gustatzen zait, eta nire buruari galdetzea, egin nahi dudan edo ez. Eta esan dudan bezala, hori pertsonaiari dagokionez, gidoi bat irakurtzen dudanean, beti ere azkenean erabakitzen dut, ikusi egiten dudan nire burua. Hau da, eleberri on bat ikusten duzenean, hasten zera pertsonaiak ikusten zure buruan, hasten zera pentsatzen nola izango diren. Ez da ezin bestean deskribapenean dagoena baizik, eta zuk duzun sentimendu hori irakurtzen duzunean. Beraz, hori gustatzen zait.
Oda, jakin hori ea asetzen dudan, ea jakin hori pizten didan gidoiak, eta jakin eta nire jakin horrek sentitzeak, horrek bultzatzen hau, horrela egiten dut. Muy bien. Bueno, Eskerrik asko, ja, amaitzeko azken galdera, niri iruditzen zait, filma, gaur egungo zinemaren joera baten barruan sartzen dela, gaur egungoa den hau da. Emakume zinemagileak ahaleginduak egiten ari direnak historia berregiten beti ere emakumeren ikuspegitik. Lehen kontatu zirenak gizonen optikatik, protagonista gisa, orain kontatu nahi dira gauzak emakumeen ikuspegitik. Hori da gaur egungo joera bat. Gustatuko litzaidake, jakitea zer iruditzen zaizu. Ea benetan hori gertatzen ari den. Zerbait gertatzen den zineman, non emakumeak iristen diren ez bakarrik gero eta film gehiago zuzentzera, baizik eta beren ikuspegia lantzea. Eta ea The World to Come profetikoa den. Hau da joera bat, sendotu egingo dena. Bueno, espero dut, bai, profetikoa, bai. Ondo legoke ala izatea. Bai. Ez nago ziur. Ez dakit identifikatzen dudan, filmat ikusten dudanean, gizonezkoarena den erabat edo emakumearena, maskulinoa, femeninoa. Ez dakit filmat ikusten dudanean hori pentsatzen ote dudan. Hau da, gizonezkoek lan bikainak egin dituzte emakumeen unibertsoa erakusten. Eta, bai, hau da, oso lan bikaina ikusi du gizonezkoengan, baina uste dute historia kontatzen duen guztiei gertatzen zaiela hori, ez? Esan nahi dut, zinemagintzan dagoen mundu guztiak, edo zeinek bali badoka ideia bat nik uste dut aukera izan barko lukela filma egiteko. Eta ikusi nahi dut mundu guztiaren perspektiba pentsatu gabe gizonezko emakumea den. Hau da, pentsatu gabe ze genero duen. Eta uste dut ona dela munduarentzat zenbat eta jende desberdin gehiago egotea, aniztasuna. Askoz hobeto sentitzen gara, o sentitzen naiz, adibidez The World to Come bezalako historia bat emakume batek kontatuta, edo bi emakume protagonistak direnean, edo bi gizon izan ditezke ere protagonistak. Nik uste dut hori ere egin litekela, ez? Hau da, gizonak edo emakumeak, bueno, eta nik uste dut gauza zoragarria dela. Baina landu beharko genuke argazki osoa, talde osoa, oreka gehiago behar dugula. Oraindik ere kameraren atzean gizonezkoa daude batik bat, lanean. Eta nik uste dut hori orekatu egin beharko litzatekela. Beraz, bueno, leku egokian gaude gauza gehiago egiteko. Bueno, hemen bukatu behar dugu, eskerrak eman, Catherine Waterston, Donostia etortzeagatik eskerrik asko, Donostiara etortzeagatik, eta suerte on zure filmarekin, eskerrik asko.